segituan gatoz! Iopa! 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 Baina, non gaude, Pots? Nora ekarri nauzu? Sorpresa! Orain ikusiko duzu, Lotx. Itxi begiak. Begiak izteko? Ai, itxi eta zatoz nirekin. Ados. Aurrera, Lotx! Hemen. Pots, baina esango aldidazu non gauden. Ea nire piztekin asmatzen duzun, Hemen beti dago usain gozoa eta ez duzu sekula gozeri pasako. Lora denda batean gaude! Lotx! Baina nola egongo gara lore denda batean? Sukaldaritza eskola batean gaude? Bai, eta hemen ikasiko dugu enararentzako gozari zoragarri bat nola prestatu. Opa, Bikote, galduta zaltzate? Jama, Mikel Martija sukaldaria, Lotx. Galduta? Ez, sukaldaritza eskola batean gaude. Baina hemengo ikaslea zate? Ikaslea... Bai, hemengo ikaslea gara. Seguro? Ez gara hemengo ikaslea. Lotx! Baina, gozari gourmet bat nola egin ikastera etorri gara. Banengo mani. Bueno, etorri nirekin, ea zerbait behatzen dugun. Sukaldaritza eskola, teknikak eta gastronomiaren oinarrizko ezagutzak modu praktikoan irakasten diren lekua da. Hau da, hemen plater txukunak eta goxoak nola egin ikasten dute ikasleek, eta sukalde profesionalak bezalakoak izaten dira. Handiak eta punta-puntako gaiuekin. Haze sortea! Ea, Bikote, bi joan barra dakar. Hemen eusten dizuet errezeta liburua, gosariekin, hasi bat egiten, eta gero etorriko naiz laguntzea. Bale? Ba, eskerrik asko, Mikel. Agor! Zuei, gero arte. Agor! Zer errezeta egingo dugu, Pots? Ai, ez da... Buah! Ba, honek oso itxura ona du, Hasiko gara? Ez! Lehenengo sukaldarien jaka profesionala jantzi behar dugu! Buah! Egia da! Ai! Sukaldaritza eskolako ikasle bakoitzak jaka propioa du, eta oso garrantzitsua da hori sukaldean aritzeko. Gozari gourmet bat prestatzeko orduan, kalitate honeko produktuak aukeratzea da urratsik garrantzitsuena. Eta kombinazio orekatua egitea ere ezinbestekoa da, gozoa eta gazia. Azkenik, plateraren aurkezpen txukun bat egin behar da lana borobiltzeko. Pots, uste dut kozinatzearen ideia hau alde batera utzi beharreko genuela. Baina, hain itxura eskasa duela uste duzu? Pots, enarari hau eramaten badiogu izutu egingo da. Badakit, eta zergatik ez dugu hau robot horietako batean sartzen, Zuk uste duzu funtzionatuko duela? Bai, telebistan behintzat oso ondo funtzionatzen du, Edo zer gauza sartzen dute hor, eta gero sekulako itxurarekin ateratzen da. Bueno, bai, egin dezagun proba. Hau eramatea baino hobe izango da. Hori da, fida zaitez nitaz. Pots, asko falta da. Ez, nik uste segituan prest dagoela, Pots, zer relatzaraka hori? Ui, gaitzea raro ez da? Pots, itxuratxara horrek. Bata zer egiko dugu? Pots, itzali makina! Aiezak nola itzaltzen zen! Pots, utzi niri! Baina, zer datu da? Eman diguzun liburuko errezetak ez dute funtzionatzen. Bueno, gupago, azea, Agur! Baina... Ai, ama, Lotx, ederra egin dugu. Pots, goazen inork ez errezan aurretik. Eta zer egingo dugu enararen gozariaren. Pentsatuko dugu zerbait. Orain goazen berandu baino lehen. Iopa! Ara, Bikote, itzuli zarete.